hemen ikusten dugun bezala, landuko duguna izango da trajektoria, hau da, ibilbidea. Aukeratzen dugu ze balio hartzen dugun gerentzat, -10, gauzak erraztearren, eta lehendabiziko honetan erabaki behar dugu zein da horizontalki botatako proiektil bat edozein gauza, goten gara probatzen, eta egokiena aukeratzen da. Kasu honetan hau da, G da -10, orduan abiadura I ardatzean gero eta handiagoa. Hautatzen dugu eta asmatu dugu. Hemen, ematen diguten datua da, bota dela 15 metro segunduko abiaduraz horizontalki, eta determinatu behar ditugu abiadurak hainbat puntutan. Kontuan hartu, denbora tartea beti dela segundu bat. Oda, segundu bat pasatzen da puntu honetatik honetara. Beste bat honetara, beste bat hemen, eta beste bat hemen. Hemen argi ikusten den bezala, abiadurak isa ardatzean konstante mantentzen dira eta izango dira hasierakoak. Orduan sartzen ditugu, abiadura iardatzean aldatzen doa gravitatea delata. Eta hasiera batean 0 baldin bada, B puntuan segundu bat pasadenez eta G berdin -10 hartu degunez, hau da, -10 metro segundu aldatzen dela segundu bakoitzeko, esan nahi du B puntuan izango dela -10. Ikurra aldatzeko hemen daukagu hau, eta enter. Den beste segundu bat pasada, orduan -10etik zeukala B puntuan, beste -10 gehiago izango dugu -20. Beste segundu bat pasata, beste -10 gehiago, eta beste 10 segundu pasata, -20. Orain konprobatzen dugu. Eta zuzena da, bale? Bukatzeko orain, galdetzen digute posizioa. Eta berriz ere daukaguna da, bota dela proiektil hori edo baloia nahi duzuena, abiadura horrekin, 15 metro segunduko abiadurarekin. Ikusi dugun bezala, isa ardatzean, abiadura konstante mantentzen da, berdina. Beraz, segundu batean, abiadura baldin bada 15 metro segundukoa, segundu batean, bere posizioa izango da 15, positiboa eskuinerantz, hemen. Beste segundu bat pasata, beste 15, beraz, 30. Esan bezala, egidura zuzen uniformeki bezala tratatzen dugu. Zeren posible da egidura parabolikoa bi mugimendu bezala deskonposatzea. Isa ardatzean HZU eta I ardatzean HZUA. Beraz, isa 3 izango da 45 eta isa 4 60. Bestetik, I ardatzean daukaguna da hasierako abiadura dera 0, hasierako posizioa hartuko dugu 0 bezala, zeren hor ematen digute goiko puntua dela 0,0, bai? Eta beraz, I bat izango da, gogoratu ekuazioa nolakoa den, dela I berdin I0 gehi V0 T gehi bat biren A delta T berbi. Orduan, izango genuke 0, hasierako posizioa 0 delako, gehi 0, hasierako abiadura I ardatzean 0 delako. Eta bakarrik izango dugu puntu guzti horietan, hirugarren terminoa. Dela, -5, kasu honetan, zeren da 10 -5 bider denbora berbi. Hau da, denbora bat denean izango genuke bat bider 5. Izango genuke 5 metro, baina 0-ren, hau da, gure jatorri sistemaren azpian dagoenez, izango da -5. Denbora 2 segundu denean, izango genuke -5 bider bi berbi. Hau da, 4 bider 5, 20. Baina 0,0 puntuan azpian dagoenez, -20. 3 segundu pasata, 3 berbi bederatzi, bider 5, 45, baina negatiboak berriz ere.
eta azkena da lau bider lau, oda, lau berbi amasei, bider bost. Amasei, bider bost, 80, baina negatiboak. Enter. Eta orain konprobatuko dugu erantzuna zuzenak dire. Bueno, eta horrela egiten dira guztiak.